izena da anatomika. Eta ikusten duzu moduan, bueno, ja izena gaz, bakoitza esaten duzu zer bat datza. Ba, anatomia eta arte dela nahazten dira, bai? Proiektu honetan, gaztelania asko irakasle parte hartu zuten, ingelesi irakasle eta berogi eta berogi. Berogiagoa, nena, bai. Ordu, hori izatoko dituzue, irizpidea, zei irizpidea. Ze behin proiektuaren planen ditzen dina, kontuan esan behar ditugu, irizpide hori gero kalitatezko zidula lortzeko, ez bakar kalitatezko zidula lortzeko, ze kalitatezko proiektu bat egiteko behar. Bai? Orduan, lehenengo irizpidetan, esan dugu zuen, berrikuntza pedagogikoa. Hemen algoan, esan dugu zuen, hori ba, ze horriak estatu genituen, eta hori ba, izenagaz, hori ba, pentsa esaten zuen, zentzu diren, zentzu diren, hori ba, berrikuntza pedagogikoarekin hori ba, lotuta daudena. Hemen dugu hori ba, proiektuaren aurkezpena, hori ba, proiektuaren prozesua, langintza, azkeneko produktua, bideokonferentzia, difusio, impactua, aurkezpena, logotipoa, ze pentsatzen duzuen? Inplikatua da ebakoli ebaluatzeko. Lehenengo irizpidea, berrikuntza pedagogikoa da. Pentsak esaten du hori ba, pilotan ateratzeko, ba, bidean ateratzeko, proiektuaren kudeaketaren lotura, eskua dago, zorroztasun akademikoarekin eta proiektuaren kudeaketaren. Oso ongi, ba, proiektuaren bidez, pedagogia, interaktibo eta kolaboratiboa sustatzen da. Adibidez, ikasketa metodoak albiro identifikatzen dira, informazio bilakera, konparatze lana, arazoak ebazten. Hora gertzen dien hori aldetak ezen egituzu ikusi hori egolatzeko. Nun uste dezu edagoela informazio hori? Territori zei dira. Nuna gertzen da ezkerreko zutabe horietan? Honetan, horrealetan. Metodologia edo... Pedazen... Programazioan. Ba, ikusten dugu hori ba, zertan datza, ze hizkuntzatan egin goden, hori ba, dibiduna zen, zeira ikastetze parte hartu duten, hori ba, ze irakasgai lotuta dagoen, hori ba, guztiztan bezala zen, ze hori ba, tresnak erabiko genituen, ze gaitasunak kontuan hartzen ziren, bale? Beraz, hau be, bigarren arekin betuta dago, zeira, atal kurikulara, kurikularekin, hori ba, programazio kurikularekin, lotuta dago, bale? Orduan, ekintza ez berdina hori ba, hori ba, proposatu ziren, hemen be, ikusten da beste iriztire bat, hori da, komunikazioa, hau da, bideokonferentzia bat, bale? Bideokonferentzia bat, event bat sortzen baduzue, ba, hemen horrela, geratzen gara eta agostatzeko, ba, urtean, eusen urte osoko proiektu bat, eta urtean zehar, ba, hiru hilabetero, bideokonferentzia bat egiten genin, berberen irakasen artean, eta zehamen irakasle ikasleekin be, ba, agostatzeko hori bat zein ingo genituen, bat bidez, hemen, egutegi bat egin genuen. Gero be, beste irizpide bada, kolaboratzea eta talde mistoak egitea. Ba, ez da, ba, idoiak izan duen moduan, ez da, lan paralelo. Da, demagoz, hemen, hiru irakasle gaudela, eta hau zaudete, hori ba, erdiak edizuetako ikaslea. Gaurrela izan behar da. Gela batzea, ikasle guztiek eta irakasle guztiek inan egiten da. Gana batzea, bose batik, talde mistoak egiten dira. Eta hori kontuan hartzen da, lan kolaboratiboa. Galdera bat dago, eh? Orduan, hemen adibidez, ba, lan bat egiteko hemen ikusten ziren, ba, arkitekturari buruz lan egin zuten eta ba, talo, lombaria, nire eta bezan dira, ba, irakasle batzuk aldiberean lan egiten zutela. Eta gero, aurkeztu zen, ba, proiektu hori egutegia beste. Vale? Bueno, bideokonferentziak be, komunikatze hori ba, momentuan egiten zirela, beste dizkide bat izango litzateke. Gero, ikateak erabiltzea. Erabiltzen ziren ikateak, ba, berez, gana, ordenagailu bidez eta ikaten bidez egiten ziren. Adibidez, proiektu... markatu... Produktu hori ba, amaieko produktua, nuko... Hau, ezen egiten, bueno, beti, zo ezer grafiko dinez gero, grabatzen genuen. Bale, grabatzerakoa, orduan, bai, difusio, baita ikateak erabiltzen ziren, baita etatzeko, eta
barkatu dute lana bidaltzeko. Gero, beste aldean, erakusketa. Hau be, difusioarekin lotuta dago, eta da, egiten dugun guztia, baliudu bat, agintakari bat gara, baina grabatzen baduzu, editatzen baduzu, ikateak grabatzen dituzu, eta gainera oso aldo geratzen da, zer egiten ari zaren, eta ematza zentzuk diren. Baina, hori ba, gure artean, hori ba, irakasen eta ikasen artean, ba, nekorri ikusten zen. Museo virtual, ba, dibidez, ba, Padlet, Inez, eta beste tresna batzuk erabili ziren. Vale? Orduan, tale bakoitza, hori ba, tale misto horiek, inizitu nahi dut. Tale bat izan zen, gorputza tal bat. Ba, ahoa, bihotza, lakua sala, orduan, bakoitza, bere museo virtuala egin zuen. Eta museo virtuala ez bakarrik museo hori ba, errealak egin zituen. Baina batez bebe, ebalazioan eta difusioan garantzen bat dugien, da, da, azken dituzkidean. Ebalazioa, ikasle lana ebalatu dugian da. Pixkatu ikusteko zentzurien dizkideak, eta gero beraiek ze, Madrigitik ze ikusten dute. Bai, ba, da ezkarreko zutabe horretan, nahi bali gaur egituloak, bali badago planitza, bali badago elburuak, ba, beraiek esatute oso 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 lagun batean dela. Hortan, bai. Ebalazioan egiten denuen, ebalazioa aurreko balazioan, hartzeko balazioan eta azkeneko balazioan. Azkeneko balazioan be, errubrikak erabiltzen genituen ikasleen gara ebalatzeko. Gure kasuan, eta beste kasuan behizak didate, ateratzen dituzten nota, kasu honetan, gero ba, programaren paket barruan dagoenez, ba, programazioen barruan dagoenez, bekontuan hartzen da, ebalazio globala egiteko, ebalazio globala egiteko, eta horren nota globala sartzen da, eguneko proiektuaren nota. Gero be, maintzak ikusi genituen, hori ba, nola ze rubrikak hartu genituen, eta ikastetxe bakoitzean ze nota atera zituzten ikasle, eta hori ba, ikusten dena, hori ba, ideak izan zuen moduan, be, komentatu egin behar da. Batez be, hori ba, zibili kalitatezko zirula eskatzen bat duzu. Ikasle iritziak be, hori ba, bide baten bidez, eta irakasleen iritziak eta hori ba, ebalazio be, ba, hori ba, panel baten bidez, Supermonkey baten bidez, orduan, tres nabez gainean erabiltzen dira. Eta oso, onda, sortzen baditu zuen, gero, kalitatezko zigula eskatzeko, ba, eskertzen da eta eskertzen dute, ze. Kanpo batzuk mugatua dira, baina, aukera deko zuen, ba, dokumentu batzuk egin dokumentu gehienez, ira esteko. Orduan, zozer falta bat zuen saltzeko zigula eskatzeko, beste atal batean duko zuri baukera, ba, asaltzeko beto, edo linkak jarri, edo dokumento baten bidez, horri badukun ez badokasi dekurik, ba, era hori bat guztiago hori ba, asaltzeko. Baina, beraz den batez de hori, ba, errubrika kontuan hartzeko, proiektua artisterakoan, ze irizpide horiek betetzen diren. Ze bestela, beste gauza, ba, nahiz eta eskatu eta ez emon, aukera gauzkazu berriro eskatzeko. Orduan, ba, zozer, berriro, zuzen dezakezue, edo berri, ba, ez daki, ba, komunikazio gutxi gonda irakasen artean. Ba hori, zuzentzen baduze, posilea da berri eskatzea, eta posilea da, emote. Gero ja ikusiko dugu hori ba, bigarren hori ba itzaldian, hori ba, kalitazteko zikuleak, sortzen diren, hori ba, eskatzeko sortzen diren arazoak, eta nola, kondu edo zer egin dezakegu, hori dago kemiz. Zarantzaren bat, edo zuzer gehiago hori ditu. Hor du, Araia? Zer gehiago lehen berri komentatu nahi duzu edo... Ez, edo, zer oste punturen batola... Garri ez da, eratu ez dana, edo... Adibidez... Gehiago sakortzeko, edo... Guk egiten
egiten duguna bat ez behar, ba, ikasleak ezagutzeko elkarlanean ez edo lehenengo zera da logotipo bat aukeratzea, eta horren bidez, ba, bakoitzak berea aurkezten du, eta gero bosketa bat egiten da, eta bakoitzak aurkezten du bere burua. Era batean, ba, izutzen dira, aurkezteko eta burua, ba, abian